Zure gorputzaren irudi asko argitaratzen dituzu? Ba, ezken aldizen bastante. Eta horre eman da evoluzio bat, lehen esen dituen argitaratzen eta orain bai? Bai. Ez dakit oso ondo zergatik izan da, igual oin, ez dakit eroso sentitzen ezelako nire gorputzakin, eta non esateatzat argazki bat, guzta goiteat eta igo egiten dut. Eta gainera bai ikusten badot gero, ez dakit jendea, ez dakit guztau edo eite jakola, gehiago egiten dut. Behitu? Eta, ez dakizu, Emosta lai bat, tipo batek ez dut ikusi, baina tieta la pinta de ser, behitu, Que te la vino. Bai. Ez dakizu ez arantzarrena. A ver, es que ya... Behitu zelako gazali bat. ¿Qué? Hori, Twitterren? Baina bere kuenta, en plan público. Bai. Eta holako asko, asko entzataz, ¿Qué dices? Bai. Es pasarse, su memoria me echaba. Ja. Ez bai. Abitu, Maria. Dituzo seireune, y subes lo que te da la gana. Ja. Pausu hori emateak zer suposatzen du? Ez dakit jarraitzaile gehiago lortze dituzun horrela edo ez? Ez bai, baina ez die jarraitzaile. Ba, adibidez, hori egite otenien kontu pornoak eta azten diez egitzen. Ez da nik bilatzotena. Da niri guztetan argazki bat eta egotzot, dana konpartitzaten moduen, hori bebai parte da eta hori bebai konpartidu nahi dut. Emakume batek bere gorputzaren argazkiak argitaratu nahi dituenean, zure hausnarketa, antzeko hausnarketak egingo dituela uste duzu? Ez. Nik uste ez dala berdinen para nada. Nik horretaz ez dut hausnartzen eta ateatzauten nien argazki bat lo que sea, eta egoiten dut guztabitea delako, baina ez dut askori pentsatan bez, gero non etorri aldea sosare esatera, o gero nire argazkizek birala keinaldiela, hori niri ez jata pasetan. Hori nik ez da bizitzen. Eta hori, bastak nire lagunek adibidez bai gertatzen da. Nire lagun eskek, deken presinu ezberdine da. Indarkeria matxista asko ematen da sareetan? Bai. Nire ustez, ezberdintasune da, nik jasen aldoa zera zuek bastakit iritzi bat eukitiarren, oso zer esatiarren, o gauza konkretuen gaitik, ez? Baina niri inoz ez dozti erasotuko gizona izetiarren. Eta bastakit, sare sozialetan eta beste espazio askotan gertatzen da, bastakit, emakumeek egon bidela denpora zuen euren existentzia, o esaten da bendana, publikatzen da bendana, o erakusten da bendana justifikatzen. Sare sozialik gabeko egun batean, zuri zerbait faltatuko litzaizuke? Bai. Zerbait faltan botako zenuke? Bai, nik uste baiet. Zer? Ez dakidan sare sozialako mobile, beti, ez dakit bai baituten egunero mobila segotera eta, bastak izango zen raro, en plan, sentituko nintzen igual super isolatute. Tuiteatuko duzu zerbait, elkarrizketa honi buruz? Bai. Ze, badaukaztu pentsatuta zeo zer? Ez dakit, ez epilikot. Orain zoaz tuiteatzea? Bai. Venga. Oh, no.